Euskal Autonomia Erkidegoko 321. Anbulategia da Salburuko hau. 2 solairutan banatuta dago eta ia 3700 metro kuadroko azalera du. Auzo gazte honetan bizi diren 15.000 lagunei osasun laguntza emango die. Baina gure ustea da, eta horretarako prestatu gara, 30.000 laguni zerbitzu ematera iritsi algo izango garela. Medikuntza orokorra, pediatria eta erizaintzako zerbitzuez gain, emakumea hartatzeko zentro bat eta osasun mentalerako beste bat izango dira bertan. Alor honetan, 24.000 konsulta inguru hartatuko dituzte urtero. Jon Darpon osasun sailburuak adierazi duenez, osasuna hobetzeko bidean urrats bat gehiago da zentro honen inaugurazioa. Vamos a dedicar a Osakidetza este año 6,8 millones diarios. Lehendakariak azpimarratu du, bertan egindako inbertsioak onura handia ekarriko diola Salburuari. Eta uste dut, hemen inbertitutako 5,7 milioi euro, uste dut onuragarriak izango direla, hiritarrontzat eta bizikalitatearentzako. Anbulategia inauguratuta bihar ateak irekiko ditu eta nahi duten hiritar guztiek bisita dezakete. Asteazkenean berriz lanean hasiko dira bertan.